egia da, gaurko formatu honetan aldaketa batzu badaudela. Normalean nire bizitza niri galdetzen diate, eta gaur tokatzen zain niri galderak egitea. Egia da, nahiko erakargarria egiten den gauza badela, besteak beste horrek aukera ematen dialako isiltasun gehiago edukitzeko eta isilik egoteko zati batean, eta gaur beste bati tokatzen zaio erantzutea, ez? Eta zentzu horretan, hainik eta behin, eskerrak eman nahi dizkizut, aukera hau emateagatik, eta niretzat beste paper batean egotea gaur, erakargarri egiten zait, edo gutxienez, beste esperientzia bada niretzat, ez? Beraz, eskerrik asko eta nire gonbidapen onartzagatik. Lehen galdera, termino pertsonaletan egingo izkizut lehen galderak, eta lehena, hau da, Gari ero Garikoitz, nola ditzen dizu amak? Badakizu nik badakatela nire izenarekin historia bitxi bat. Zuri amak nola ditzen dizu? Garikoitz. Garikoitz. Da, zangoa pertsona bakarra deitzen didana nire izenez. Hori da, beste guztiak Gari. Gari, bai. Telefonoz ere deitzen zutenan etxea o timbrea, eta Gari etxean dago zen dutunez, Gari ez da hemen biziren Garikoitz. Garikoitz, ondo. Bigarrena ere, hola, Izabaltarra edo Donostiarra? Ni izalgoa gorseroa. Bai. Izalgoa, bai. Baina Donostiarra ere, bai, bertan ezin naizelako, eta nire bizitza nagusia bertan indetelako, baina ni beti esate dira izalgoa naizela. Nire sustraiak zitut inoiz azten. Gau, Izabaltarra zea, Donostira etorri zinen, eta hori Irunen bizizea. Osea, pixka nomadismo urbano horretan, nun sentitzen duzu sustrai gehienako? Ez da galdera erresa, porque egia esan nik esatet Irunen lo itetetela, pernoktatu ez, baina egia da, Irunen ja 13 urte gehiago bani jo bizitzen, baina ez da galdera erresa esateko, baina bueno, ni asko Iriazabalegoan ez zela esatet beti, baina Donostiarra. Ados. Beste gauza bat askotan atentzioa deitu diana, ez? Orain nahiko ohikoa dena, baina nire belaunaldientzat ez zen nahikoa, ez? Zuren tatuajeak. Zenbat tatuaje dituzu eta zer dira tatuajea zuretzat? Bueno, ez da galdera txarra. A ber, nik lehenengo tatuajea da egin nuen zer esan gabe, 16 urterekin. Etxean esan gabe? Zer esan gabe. Daukate tatuaje bat, dala Peruko pareta batean, argazki batean topatu nuen, da Che Guevara. Ez naiz ikonoklasta, eta hori asko ez daukat zalantza gero egin nulako 16 urterekin, baina, bueno, netzat asko suposatzen duen persona bada, referente bada, eta bere tatuajeak. Eta egin inori ezer esan, da, bueno, urrengo udaran, 17 ditun da, Kriston Beraz egon etxea, eta kendu niki etxean, eta amagatu zen hau zabalka zer da hori, eta nizan nion lehenengo gauza akurretu zitzen, guai, ekentzen dien oitako da, urte beteak kenduko da. Eta, bueno, gero hortik aurreia nire bidea egin nun. Baina, netzat tatuajeak ni beti ditu niretzat. Eta egin ditut nire bizitzako fase ezberdinetan, niretzat fase horiek garrantzitsuak dian hainean, niretzat balio dakatek egin dituen tatuaje guztiak, baita ere ditut alaben gatik, eta zenbat dituan ez ditu kontatu. Baina, egia dana, badamazki dela, igual, 7 bat urte egin gabe, porque azkeneko fasean ebilenan ezin nuen ez da bat bukatu gabe daukat, eta hola utzi nuen, porque juten itzen bakoitzean beti ditun deiak eta bueltatu barrenekan, korrika igarara, eta azkeneko biakola izan zian, da utzi nuen, eta ez ditu... Bale. Gero, nomadismoari buruz hitzein dugu, eta zure haurtzaroa nola goratzen duzu, eta hori baino gehiago, haurtzaroan nola baitere Izabalen, eta de repente Donostira etortzen zea, ez? Askotan aipatu entzun zaitut esaten, zuretzat, claro, entorno oso ezberdin batetara etorri zinen, ez? Eta hori, nola bizi izan zen hori, ez? Asko kostatu zen. Egin baten traumatiko izan zen. Porque behatzi urten ditun, dea lagunak, eta aldaketa handia izan zen. Nio batzen eskotxean, despeditu ginean, da ez da gero bueltatu herrira, baina asarre junitzen erra batean, esaten nola zezentzu zeukan, Donostia izena zuen hiri batera juteak. Eta lehenengo unean, porque jugu ginean, aste zea batzutan, aste nagusi batean, iraian asteko zean, eta horren bueltan, amak bialdu zean, jetxi bera, eta jetxi jolastu eta din lagunak. Eta jetxi nintzen, eta txofren, pista gorri bat, hiltzen zian fuelan jolasten daula, eta hor sartu nintzen, eskatzen laguntza berri guztiko zen jolasten,
eta txaten guztien. Eta batek, nik enekin euskara erdera zitzeiten. Eta batek ditu zean puto kasero. Bueno, eta horra zinintzen egon buruka bat. Eta hasi empeza a respetar. Baina bai, hori izan dut netza traumaik handienetako bat, amorrazio handien ere mantziana da, historian ere egon dena da, hiriburu herri, hiriburu arteko, osea ez, tamen hori desprezio, mespretxu puntua derrikoa izateagatik. Eta hori da, bueno, ez dakit, oso klasista, eta hori da gauzat ez dela sekula admititzen, eta hori, bai hori errekurdo txarrena hori, eta gero, pues beti herri hontan pasa zaigun, euskalduna, eta da, bi persona euskaraz hitz egiten egote hori dagoa grabatu ere. Bi persona hitz egiten ginean, euskaraz ez dut, torzan hirugarren bat, erderaz hasi zana, eta seituan erderera pasatzen ziren. Eta nik erdera ikasi no, baina, bueno, 6 batetan, ez da nire esan. Baina, bueno, orduan da, gauza bat adibidez zan duzu Irunen bizita, eta naiztan ere euskara ebiltzen den asko jendeak uste baino gehiago, pues bai irutzen zeitan ere, beste egoera baten egon da, ez dela berdina nun jaio, eta nire alabak ere ezteko orduan, bildu ditute, euskara eztea garrantzian da imantut, beti. Ados. Egia da, alakoak herri ertainetan ere gertatzen zirela, ez? Ni gogoan daukatele Elgoibarren, bueno, baserritarrak nola baitere mespretxuz tratatzen zirela, ez? Hau da, kolonizatuak geundela termino kulturaletan, eta uste dut erreflexio hori orain ere ezkerrak egin beharreko erreflexio bat dela, ez? Zer eta beti plantatu izan du da, hiriburuak direla liberalak eta progresistak eta barrukaldeak eta herri txikiak direla nolabait ere reakzionariagoak eta bar, eta dikotomia hori gu bizi izan dugu adibidez euskararekin, ez? Euskara zen nolabait ere baserritarren hizkuntza bat eta hizkuntza jantzia, ez? Erdera zen, ez? Baina, bueno, ongi. Ama, bi arreba, bikotikidea, 3 alaba, emakume zinguratua, emakumekin harremanetan egunero, zer dira zure bizitzan emakume horiek? Danak, pues, egunero irakasten diaten pertsonak. Porque, bueno, gu ere gizonak izan da, nahiz eta zen, askotan itza, konstiente gauza askotaz egintzat emate dituzunak, demanda, nahiz eta hori hartan esaiatu nezen kontrako, baina, sobre todo, dia, pues bai, hori, ez dakit, erakuste izutenak bizitzare bai, nahi asko erakuste jate, eta, bueno, begia esan, txikitan ere beti nahi izatezu bitzeko bestean nahi bat ola jolasteko, baina oso zoriontzunez eta eskertua, emankudez josia egoteatik, eta netzat izan da laguntza bat. Egin handi baten, saiatzeko ere beste bateko izateko, gaur egun izan balan bezala, eta hori alabek ere erakuste izute asko. Isto baina gehiago, bai. Kazetariare bazea, zu gaztea zinenean, zer lotura egin zenun lehenago? Osea, kazetaritza ero politikagintza, ero biak batera datoz, aktualitatea ero politikagintza. Politikagintza. Ni militantzian sartu nintzen oso goiz, 12 urterekin, da hori izan da nire bidea, politika eta militantzia da zerbait intrinsekoa, ez denora esan, baina gero ja, bueno, egia esango bera, aitorteko baizut, ez nitu asko izan dut gorrotatzen nuen erdera, gorrotatu. Eta gero ikastolan inposatzen zizuten obligatu irakurtzen liburuak teslanakin, eta izan nintzen reakzionarioa hortarako. Eta gero juten ginean liburutegira, ez irakurtza, eta trastadak, eta botadak. Eta behin zigo, erdara patu zigun liburutegiko tipa eta sartu zigun gela batean, dako kokoteaino, eta hor denborazko atxalde mazerrein ez, eta liburu bat hartu nun Che Guevararen liburua. Eta biografia, eta zen gure irakurtzen daula, hasi izan nire irakurtzeko zaletasuna, eta gaur egun naiz maniatiko bat, erderarekin, eta asko gustatzen zait, eta hortik hasi nintzen da, gero, ez dakit, kontatzea gauzak edo beti pentsatu dut, kazetaritza dela ofizio bat, eta pasio bat, oso gaizki konsideratu gana gaur egun, baina beharrezkoa gana, kontatzen ez den gauzak ere norbeti kontatu behar ditulako, porque historia ez du bakarrik historia kontatzeko benetan, da guk herri honetan ere ditugun arazoak gure historia kontatzeko, hori ere irauli behar dalako. Eta ezin dalako egon, gaur egun daukogun egoera bezala beti ereko izan dena herri honetan,
pues ez da nola esan, hildoko kultural da komunikatibo dominante batzuk ez diana gure herrikoak. Eta hori ere irauldi garra daulako. Orduan, bueno, ikasi nun komunikazio audiovisuala, hori zeiten, eta bai, kazetaritza gehiago dedikatu naiz kazetaritza, eta bai izena pasio bat, bai gustatzen zait asko. Zuk ikasketak Iruñan egin zenitun. Hasi nintzen Iruñan. Ze gogorapen daukazu Iruña hartaz? Zen Iruña hartatik ona gauzak asko aldatu dira onerako. Bai. Ni Gipuzkoarra izan da, eta hemen urteekin orduan, guain jazakat hilei, baina orduan hile luzeaneka, eta zela eskolako gozak. Lehenengo gauza zen, ja iritsi baino Iruñara bi kontrol joan ditula. Eta bat, agina amakin joan, eta jetxera zintziaten igual, Guardia Zibila eta polizia. Gero, altzak junda, kalea joan nintzen bueltate ematea, esaten dut, hostia, dana Guardia Zibila, polizia, espainola, hostia, tal, zer da. Eta bongo manifak, eta bai, eso de hostia, eta bai, orduan zara oso arrotza lehen impresioa. Egin zitzaian, Iruña Euskal Herriko hiribururik onenetakoa. Eta polinetakoa, eta merezi duna da horrik uste duzu, bueno, nire lehen nagurros, baina kastako jendea. Eta egin batera ikusten duzu, zu Gipuzkoarra izan da, naiz eta beste kondizionante asko egon, ostia, zenbat Euskal Herri dauden, da Irun egen bizitzak hori irakusten dut, eta uste hori oso beresgarria dela, porque, bueno, elki behar dugu, 360 gradotan gure erregearen ezagupena osoa dana, ez? Eta hortako esperientzia hori oso politia, eta jende asko ezautzeko. Eta bizipen personaletik aratago, planteatu duzu Iruña, dena daukagu, nik uste dut, militatu dugun guztiek daukagula Iruñarekin, dena pasatu ditugu kontrolak Iruñan, Guardia Zibilarena, ez? Eta hori, bueno, markatuta gelditzen den gauza bada, ez? Noraino okupazioa Iruñan egiten zen itogarria, ez? Baina, bueno, eginda evoluzio bat, ez? Eta zer da Iruña zuretzat, orain? Orain? Uste, kasi paraiso baino ez, baina da, no esango nuke, da, konstatazio bat, gure herriak aske izateko daukan etorkizunaren konstatazio bat, eta da lorpen bat, guen dela 10 urtea magoz, esan impensablea. Orduan gauzak aldatzen direla, aldatu daitezkela, eta da konbentzimendua indartzeko referentzi bat, eta nun eta Iruña gaina. Osea, nun da soziologikoki gauzak aldaezinak ematen zuten eremu bat, bai, osea, porque, bueno, Gipuzkoarrak izan da beti bentsatzen bueno, abertzaleak gehala Gipuzkoan, eta baina Iruña eta Nafarroa oso anitza da, oso ezberdina, eta nun da Iruña, gaur-gaurko zerupenek irabazten, no? Baino aldatu da ikaragarri, eta orduan, agen nahi da inmutable. Osea, politika bizitza bezala da dinamikoa da, eta honek konstatatzen dugu, gure proiektu politikoak egingarria izatez gain dela etorkizunekoa dela. Horrek erakusten du etorkizunekoa dela. Orduan, alde hortatik, da, bueno, bizi dugune ban, ez dakit, gaude aukera guztiekin irekita ditugunak, eta gaude aukerak aprobetxatzen jakin behar dira. Pasatuko gera pixka bat alor politiko pertsonalera, ez? Nik ez dakizu gogoan daukazun, baina nik uste dut gu ezautu ginela elkar, EH Bilduko, ez dakit orduan EH Bildu zen, o Bildu zen, egoitza batean. Lehenago ezautu ginen periodikoan bai, baina. Bai. Nik gogorapena daukat ezautu nizulala egoitza aretan, nik kartzelatik atera berri, orain dela 9 urte, ez? Eta ze gogorapen dituzu egoitza hartaz, eta garaiaiek pixkan nasiak izan ziren? Zaiak. Bai, nola bizitzen zenun hori? Nola bizi, egoera oso berezia zen, bai, ez? Eta, nire etorren Donostiko udaletik, nonen nintzen, eta egoera soziologikoa, politikoa ikaragarri aldatu zen, eta gonerako, evidentemente, baina gu ere, hainan, barne egokitzapen, baina ez bakarrik Bildun. Orokorrean euskal politika gintzen, ezker abertzalean dena pixkate fase, egokitzeko fase, baina aldaketa fase bat, ez? Orduan, egonkortze fasea hasi baino lehenko hortan, orduan, zertzan, pixkate kaotikoa. Porque gainera izan zen, zan dezaguna, Bildu zenean zen koalizio huts bat, Bildu hutsa nun struktura minimo batzuk jarri ziren, baina
bueno, adibidez, lehenengo egoeretako bat izan zen, bueno, galera ikaragarri egon zela botere instituzionalena, eta horrek ere ekartzen ditu, galera, bueno, egokitu dituzu zure bitartekoak, zure diru-iturriak, hanbormatzen dira, eta horre dakarren guztiekin, eta hain berdezu, bai. Orduan oso egora, zaiak, tensoak, ez dakit, bai, aldaketera duen egoeretan, eta egon-gortu gabeko, eta inungo euskarriri gabeko proiektu berri bat zanez, bai, bueno, guain, ez dakit, guain jatzea, behiratzea, ez dakit, zaila, arraroa zaila egiten da, porque, bueno, guain aurrera behiratzen dugu, ez, eta hori daukagun egoera, orduan, bueno, bai, bueno, uste behiratu behar dela atzera asko, ez errepikatzeko, bueno, pasarte horiek, o egoera berdinak ez errepikatzeko aldala bintzat, ez? Bai, ni gogoan daukat egoitza hura, beste egoitzaretan denetari zegolako, ez? Ni gogoratzen zaitutan gela batean, gogoratzen dut Andoni Rojoren txakurrare bageneukala. Osea, oso egoitza bitxia zen, bageneukan nolabaiteko terraza zen, etzen terraza bat erretzeko eta hori, eta gogoratzen dut politikoki gehien bat bazegoela nolabaiteko giro bat nun ematen zuen orduan oso puripurian zegoen ezker berri bat pasetorrela eta definitiboki ezker independentistaren garaia bukatua zela herri honetan, eta nola batzuk esaten genuen hori ez da horrela izango eta lanean jarri ginen hori ez izateko, ez? Nik horrela hori gogoratzen dut gehien bat, ez? Grafikoki dago hauteskunde batzuen inguruko egoera, autonomikoak ziren. Eta orduan, bueno, podemos hartu zan oso fuerte, baina, bueno, zan, bueno, komunikazio gutxa zen elementu bat, eta ondo garaian kontestuan funtzionatu zuna, baina etxoko nahi niongo euskarririk, demorak jarri duk, baina egia dana da, oso kondizionatu eta barneratua, nolait, etxipen horoko sentsazio bat zegoena, ez? Eta, bai, hori zantzan, bueno, hola, eta amairu ez, eta ninduen, 18. Bai. 18. Kampaina jodidoa, baina ondo. Bai, porque impresioa, ni gogoan daukat, atera nintzenan kartzelatik, lehenengo kanpaina izan zela Espainiara hauteskundena, eta giroa oso hotza zen, bi ateraren ditun, gero zegoen fenomen hori, baina, bueno, gogoan daukat, halako egoera batean, ez? Eta zuk esatezu, bueno, garai horretan, bueno, lasaitasuna bazegoen sektore batzuetan, ez? Ikusten gauza pixkal luzera begira, eta uste dute hori lagundu gintuela asko, baina justo halako egoera batean proposatu genizuen sekulako ardura hartzea, bai? Eta zer eraman zizun halako egoera batean baiezkoa ematera? Porque sekulako ardura plantatu bizu? Bai. Ba, bueno, nik ez da konstientzia inondik inora, nik beti eukide eta ardurarekiko igual kontzeptzio handiegia, eta hori ere horrek faktura pasatzen du, baina zerk, egora hartan, bueno, ba, nik adia zango ez garbi, nik orduan bai, noan ditun lagunak hartzelan, eta hori izan bat, izan ditun konpromisoa hori ere irauti arte, egoera hori aldatu arte, zein da, bueno, ni proiektu politikoko militante naizelako, eta militante izan daukat grina egorak aldatzeko, eta, bueno, ba, erronka bat zalako. Eta erronkak usteet, bueno, gero da, esatea, ostea, gai naizen, ondo iteko, humiltasun guztikin, eta ezin da, baina erronkak, eta, bueno, ez dalako, ez dakit batzutan jakin behar da, norberaren beti bezala proiektu politikoan mesedetan jartzen. Eta, bueno, ez dakit beti pentsatu dut, militantzia esparru natural bat dela bizitzarekin batera dijoanan kasuan, baina, bueno, ez dela denbora batean ere inbarreko ekarpenak ezberdina diana. Eta jakin behar dela, unean une, eskatzen den tokian, behar den tokian, zure honena eman dezakezun tokian egoten. Eta beti pentsatu dut ere, guk ere, gure momentuan jakin behar degula jendeari, alik eta bere honena ateratzen. Eta hori askotan ez da erresa izaten, dinamika antolakunde batean. Baina era berean, zailago izaten dana eta ausartago izan behar dana hortarako ere, bakoitzak ere onartzea bere mugak, zein dira. Eta ustet, harik eta horiek, pues polikinaka ere egiten guazela etxe honetan. Eta hori ustet dela bere bizikoa. Zerbait iraunkorra izateko, porque gu ez gara jaio karrera mutz bateako. Ez dakik gogoratzen duzu, baina garai horretan, osea, giro politiko horretan, planteatzen dizugu sekulako erronka bat, eta hartzen duzu niretzat erabaki kaskar bat, nire ustez, ez? Eta
halako giro batean erakitzen duzu erretzeari ustea. Gogoratzen duzu bai. eta horrek zituen ondorioak. Bai, eta esaten zen, baina, izan ez da momentuan. Bai, bueno, ezkezun bat aldi saiatu nezortan, bai. Eta nik esaten dizula batzutan, fumatu un cigarrito, gai? Ez? Bai, nik hori oso gogoan daukat. Saiatu zinela, dena egiten batera, eta erretzeari ustea, saiatu zera pila batean, hori, erretzen duzu. Bai, bultatu nahiz. Bai. Baina, bueno, zuk esan duzu, batzutan, bueno, bakoitzak egite ditu gure proiekzioak ez gauzenak, eta pentsatzezu hori ingo ezula, umea, la ostra, ikasi, no seke, eta da, insostenible dan zerbait, ez? Baina, bueno, bai, zoritxarrez erretzailean, ez? Bueltatu naiz, eta, bueno, halako batean, lortuko zu. Orduan, hasi ginen ere bai, audioak elkar trukatzen, ez? Zuk oso azkar hitz egiten duzu. Orduan, galdera zehatza da. Zuk zein uste duzu azkarrago hitz egiten duzu, zu edo Martxelo Otamendi? Martxelo Otamendi. Bai, uste duzu. Beste gauza bada ez dutela ondo ahoskatzen, hori ere egiten, baina, bai, esango nuke bai, ez dakit. Zuri proben marko du nuke, igual, baina, bai, azkar hitz egiten dut, eta gutxi ahoskatzen dut, bai. Ni pasantza de consejos vendo, pero para mí no tengo. Bai, gertatzen da, bai. Hori guri denei gertatzen zaigu, ez? Baina hori da zure ezaugarritzen beste ezaugarri bat, ez? Hori da ezaugarri propioa, da. Bakoitzak ditu beraienak, ez? Halata ere, garai horiek ziren oso intensoak, oso tokatu zitzaizkegun gauza asko aldatzea, antolakuntza bestera batetara egitea, eta baina, bueno, esan dezakegu, 9 urte pasatu direla, eta emaitzak ikaragarri onak direla, ez? Segurazki, igual ez dira danak nahiko genukena, baina uste dut, ibilbide oso paroa egin degula, eta Euskal Herria Bildu gaur egun beste gauza, beste lehen indar politiko Euskal Herrian, ez? Nola ikusi duzu evoluzio guzti hori? A ber, hola behiratuta atzetan, baina, bueno, nik behiratuta, sekulakoa, baina nik uste eta oinarriak, bueno, segurazki, igual beti egin daiteke hobeto, eta gozeak guztietatik ikasi behar dugu, eta nik uste hori ere egin dagula, egun ikasten, baina, geunden kontestu politikoan kontuan egonda nola gindan, bueno, nik uste fasatu ditula gauzak, koste handiarekin, baina, ez dakit. Ez da nola definitu, baina netza da gauza askotan mirari bat. Eta ez bakarrik Bildu nola bilakatuen, baizik eta Euskal Herriko politika gintzan danak, gure komunitate zabala eta dana nola bideratu den politikoki, hori ez da erresa, hartzen badezu kontutan indako guztiak, ez da egoerak eta baina daude beti meta volante batzuk, ez egon dianak, eta gure esan dugu, Bildu nera ikuntza dela graduala, eta jungea gradualki egiten gauzak, eta elementu estrategiko batzuk lantzen oinarritik, adiez, gure oinarri militantea, eta militantzia herrietakoa, antolaketa egitea, eraketa egitea, hori da klabea. Eta hori gabe ez ginateke hemen egongo. Hauteskundeak ematen dizute baldintzak sortzeko, aldatzeko gauza, kuantifikatzeko, baina hori gabe gu ez gara ezer. Eta hori da gure sekretua. Nik uste esango nukela dela militantzia, daukagun egitura, daukagun eta ilusioa, sortzen duen indar bat izatea, jendearen emozioak aintzat hartzea, ez da, nik uste, gauza zaiak eta mundiak egin ditugula, ona iristeko, eta, bueno, jakin izan dela nik uste Bilduk ere politikoki bide garbi bat jartzen, eta hori ere ezinbestekoa da. Gauza da antolaketa ukitzea, hildo politikoa, norabide estrategikoa, jendeari hitz egitea eta entzutea herriari, nik uste guk azken fasetan lortu duen gauza bat hori dela. Gauzat guk herriari hitz egiten da, ez nori, baina herriak entzuten gaizula. Eta entzute dizula, esaten dezuna, aintzat hartze dizula. Eta egon dian faseak eroz berinak izan dira, ez? Lehenengo, etzen ez da kongresu bat izan zen eraketa antolaketa bat, sortu behar zen, zerbait ez antolaketan. Baldintza sortu duzu beste salto bat emateko. Bigarren kongresua izan zen pandemia egoera batean. Horre bezin gure milagro bat, eman zen sekulako jauzi politikoa programaren, gure proiektuaren eguneratze eta modernizazioan, ez programaren linean ponentziak ere sekulako markatzen zuen, lehen jauzia handiak egon zian, nolabait, egin deguna, saliren da zona konfort, alde hortatik
politikoki bide garbiat markatea daukita, nik uste, eta gero da, inkuestionablea da elementu bat ere beti auki duguna, eta nik esan detenentzat, Bilduk euki du sortea, sekulakoa, eukitzeko Arnaldo Otegi berzelako persona bat bere gidaritzan. Porque Arnaldo Otegi, Arnaldo Otegi dauka bere, da Arnaldo Otegi, eta zuzean, baina Arnaldo Otegi da herri hontako lider inkuestionabletako bat, herri bezala. Orduan, sorte hori ere euki dugu. Eta gauza hori nik uste hori ere kontutan hartzen da. Orduan, elementu hori ere oso importantea. Eta hildo politikoa, argipena estrategiko nola joan hori garbi itzegin herriari. Garbi itzegin herriari. Nik uste hori zubeti mantendu dut hori ere klabetakoa da. Gu ez dugu engainatzen hori. Eta eslogan bat baino dia gure balioak jarritu behar dugunean. Eta nik uste hori dela ezinbestekoa. Guk esaten dugunean hitzekoa gehala. Eta esaten dugunean esaten duguna egiten dugula eta egiten dugula, hori da linea politikoa, hori ez da, eta jendeak badaki, eta guk segurtasun hori ematen dugu jendeari. Eta badaki guk ez dugula engainatzen, badaki politika gintza eta antipolitika indarrean dagoen elementu hauetan guk egonkortasuna ematen dugula, seriedad ematen dugula, eta ez dugula jokatzen nekin. Hori, eta gure lehentasuna herria hau da, eta bere beharrak, ez besterik. Osea, gu ez geha etorri honutza, diru aiteko, etorkizun profesional bat egiteko, hori badaki jendeak. Egon daiteke ados edoz gauza aztekoin, baina hori badaki jendeak aitortzen dugu, eta hori da balio bat askok ezin esan dezaketen. Eta hori da netzatu honen eta gauza honenetako dago. Bai, komentatutako lorpenetatik zein izango zen zuretzat igual, lorpenen handiena. Handia asko egon dira, segurazki, baina, ibilbide honetan lorpenik handiena zuretzat zein izango zen. Bai, adibidez, benia okatoretzapena, amana juten nintzena bazkaltzea, beretzen da, orduan koalizio zenean, da beak esaten zian, zumaz ikusten gaituzu zeitzet, eta zuen zian, zarat asko, zer zion hostia, zarat asko, koesio falta, honena, hori, komunidadea esaten dugunean, komunidadea egitea, eta koesioa, eta kaina koesio bat egon daiteke, zain hori esan, eta arrisku hori egon ziteke, koesio bat, emaitzen gatik, ondo zazelako, eta etorkizuna bermatzi dizuna ez da hori, da komunidad daukazula, benetan komunidad dalako. Eta proiektu politiko baten inguruan dagoen, eta indezu, jatorri ezberdinetako politikoki, ideologiko, jatorri ezberdinetako etxe zabal bat, non jendea sentitzen etxe zabal hortako partea. Etorri, dantokitik etorri, eta horrek hori da etorkizuna. Zu nitaz hitz egin dezu, baina nik ere aitorpen bat egin nahi dut, ez? Zuk aipatu duzugu, ez gara ez dira herririk gabe, eta hau posible izan du da, jende askok lan egin duelako, eta garai eta giro nazi horretan, bere konfiantza jarri zulako herri honetan, ez? Eta herri honek erantzun du, ez? Orduan nik ere errekonozimendu bat egin nahi dizut. Hau, zu gabe ere ez zen posible izango. Zu bere garaian egin zenun autuagatik eta egin zenun lanangatik, esan nahi dut, hori ere, errekonozimendu hori ere egin nahi dizut. Zuri eta, badago, beste jende asko ere, ulertu behar du nago, adibidez, finean enpresa kolektibo badela. Orain, justo, beste urraz bat eman dugu, eta zu, proposatua zera komunikazio politikoko arduradun bezala. Kongresu honi kolore bat jartzekotan ze kolore jarriko zenioke? Mantenduko nuke, azken urteetan mantentzen dugun berdearen kolorea. Dalako, esperantzarena, baina baita ere etorkizuneko kolorea. Eta uste hori dela gure kolorea, markatzen duena benetan, zer da gure etorkizuna. Eta zeitz jarriko zenioke? Ambizioa. Ados, azkar erantzuten du. Eta ze musika? Ze abesti? Gure etorri zait, Apokalipsis nagoen pelikula, jartzen duenan... Valkyriana? Hori da, bai. Hori Wagner da, Bai, Wagner mozea dana. Tiene su lado oscuro Wagner, Sí, pero bakzu zer dan, dalako, guaz, nola esplikatzen, barkuekin, baina honetza da, guain daukagu belak irikita. Osea, gu igual hasi ginean kontu hontan esatezu, beira, bain modan dala. Bizi izan nahi urte gehienak ondartzatik 200 metro, baina surf sekula egin. Baina da, imaginatu, bain, atea da belarra, ez? Olatua. Angelun dana. Euskal Herriko olatua, eta ez behin katatzen dana. Olatu hori, igo nahi dute jende askok. Eta Euskal Herrian dago olatu hori. Orduan guk,
paralelismo bat egiteko bezala, hasi ginen paipo batekin, paipo ondara martzetan egoten den zertu, orduan lehenengo ikasi behar dezu, pues oin zibiltzen zean bezala, altxatzen ez, orduan ikasi behar dezu, horren gainean ondo egoten, altxatu baino lehen. Baina gu paipo batekin azten gara, eta gero azten, bueno, kontrolatzen zuen hori azten zea taula baten inguruan, eta gero azten zea zutik jartzen. Eta konozimendu horiek pasatituzu etxean, beste zugetzen jende guztiak jakiteko ere taula horta igotzeko. Gaur da eguna, gure herriko olatu hori, aigana igotzen, ez bat eta ez bi aiga igotzen, jende asko, eta taula surf zabal eta hundiekin, longboarderitakoa, zutik jarrita eta gu ari kontrolatzen. Beste batzuk kanpotik etorriko dira olatu hori igotzea. Bai, gu daukagu bete beharra, Euskal Herria bildu dalako olatu hori giratzen ari dana, pues, olatu horrek irudikatuko balu gure herria, eta horren etorkizuna, guk daukagu horren erantzunkizuna egiteko, ez? Eta guain, lortu dugu paipo batetik igotzea tabla batzuta longboard, eta ez daude bat edo bi, dauden, 100 eta 1000 Euskal Herritar hori gidatzen. Gu daukagulako bete beharra obligazioa, historikoa ere bai, olatu horren gidaritza guk egitzeko. Eta ne uste, bueno, paralelismo hortan, ne beste ezaugarri bat da ere nezela dislexikoa esaldiekin, eta ganak alrebes esate ditut, baina, bueno, ulertzen zaidalakoan. Pero, horren kongresua zer da, hori, gaude olatu gainean. Eta guain tokatzen zaigu, olatu hori alik eta gehien mantendu eta eramatea. Eta tatuaje bat jarriko bazenion? Ze jarriko zenion? Ba, bera, kontatukoet, porque nahi non kongresurako logo bat eukitzea azteguna lortu, baina ukabil bat egin dugu, garrizkoa, indartsua dana, errakusten duna gure oinarri sendoak, baina bihotz batean sartuak. Zergatik beti pentsatu guri batzen gaituena eta gure indargune nagusiena da gure herria maite dugula. Eta hori da gure motorea, ez besterik. Konbikzioa eta determinazioa horrek ematen dugu. Orduan ukabila eta bihotz batean sartuko ukabil bat egingo nuke tatuajea. Bueno, hau ikusten dutenak, ikusiko dute azkar erantzun dezula, ez delako erretza esatea, bueno, kongresu bat ze kolore, zer logo, zer tatuaje, zer musika jartzea. Zurain proposatua zera eta aterako zera komunikazio politikoko arduradun bezala, ez? Eta nola hartzen duzu ardura hori? Bueno, bada, eremu bat gustoko da gana, baita ere pasioa gana, komunikazioa. Orduan hartzen dut, bueno, gogoekin jartzeko oinarriak Bildun benetan komunikazio politikoa egiteko. Porque uste dut garaiak eskatzen dutela eta adaptatu gargala antolakunde politiko batek benetako komunikazio egiteko 21. Mendeko urte hauetan. Eta horrek eskatzen du komunikazio estrategikoa egitea. Porque ni uste dut gure etxe honetan egunerokotasuna da linea nagusia. Bai izan ekudatu berituzulako 1500 autetxi ez dezumat bai, eta horrek jaten du, baina gu behar ditugu oinarriak jartzen, ziklo luze batetarako eukitzeko ahalik eta komunikatzaile honenak, eukitzeko, porque komunikazioa ez da telebistan ateatza bakarrik. Edo hau egitea, komunikazioa oinarrian da jendearen gana hartu eman zuzenean, zure ulertaraztea eta beraietan eragitea, eta erreakzio bat sortzea beraietan. Eta gu nahi duguna da, ahalik eta militante orokorrak ere komunikatzen jakita. Komunikazioa ez dalako prentsaurreko bat ematea. Da jendea ulertzea, jendeak zer kezka ditun, ze behar ditun, eta nolabait beraiekin harteman zuzenean, porque guk beti irabazten dugu, irabaziko dugu eta jaseitugu zuzeneko komunikazioan irabazten jendearekin hartu eman zuzenean. Hori gabe, galduko dugulako gure izaera, gure nortasuna, eta gure indargunako idaudelako. Gero daude komunikabideak, daude, guk irabazten ditugu hauteskundeak, irabazten dugu jendea konbentzitzen dugu, egiten dugu persuasioa gure proiektu politikoarekiko bereekin hitz egiten zuzeneko komunikazioan. Da uste dala, politika gintzan intrinsekoa den elementua, sinesten dutelako hortan. Vamos, galdetu behar nizun zer den zuretzat komunikazio politikoa, baina egia da, frogatuta dagoela gauza bat, orain bizi garela fake newsen esparruan, guk ez ditugu komunikabide handiak, gure proiektua babestuko dutena, kontrakoa daude, gure proiektua aurrera ez egiteko, ez? Baina frogatua dagoena da, orain, adibidez, belaunaldi gaztek asko jasotzen dute informazio gehiena, jasotzen dute TikToketik,
youtuberrekin, ez dakiz zerekin, ez? Frogatuta dago, gezurrak esaten direnean hortik, bakarrik badagoela aukera, bakar badagoela gezur horiek borrokatzeko, eta da, zuzenean jendearekin hitz egin da. Osea, zuk gezur bat saretatik egi batekin ez duzu konbatitzen duzu zuzenean, eta uste dut, ez dakit zuk horrela ikusten duzu, da, jende, gure indargune nagusia da jendearekin egotea. Zu, egon margera, sortzen diren espazio guztietan. Baita ere komunikazio bitartekoetan, sare sozial, egon bargera. Porque, bueno, hau ez da zein dagoen eremu batean da zein, ez da ultraeskuina dago, ultraeskuina konbatitu behar da baita ere. Ez ditugu terrenoan kutsi behar hortarako. Baina guk komunidade bat gara. Osea, gu zerbait gara komunidade bat. Eta biziraundu horrela gure herriak, historian zehar horregatik. Tradizioa hau zabalko pasadalako gure historia, pasadiren, naiz eta egon frankismoan egon isirik etxeetan kontatu dira, gure beze pasadian, hau berdina. Eta guk irabaziko dugu eta jarraituko dugu baita era gaur egungo garaiotan, bai? Osea, populismoa sartzen dena elementu guztietan gezurra dela elementa bat, beti manipulazioak beti baliatu dana, guk zuzeneko harremanean. Orduan, hori da, egin un pauso handinetako bat ere Bildu, esan dizute markoak, bitartekoak sortza herrietan egoteko herritarrek gure militantziarekin jaten eman, oain falta zaigu, seguraski asko, eta bitarteko asko sortu hor ditugu guai, eta guain, daukagu aukerak bai, nik uste dut, baldintza ona ditugulako barne mailan, hori ere juteko txukuntzen politinaka. Bai, nire beti pixkatu kuadrikulatu zabatzetan, baina lortu hor ditugunak da, egin ditugu ere kualitatiboki pausoz pauso. Lortzen duguna mantentzeko da. Bai, bitartekoak ere guk jarri horitu bai. Bukatzen juteko, zure gelara sartu naiz eta liburu hau topatu dut. Bueno, liburu asko dituzu, baina badago bat atentzioa deitu digana, ez? Eta da, Sun-Tzuren El arte de la guerra. Nik ere etxean dakatena, beste edizio batean, ez? Baina, zuk badaukazu, nola baitere lotura, ez dakit nola definitu emozionala, kulturala o intelektuala Asiako pentsamoldearekin, ez? Ekialdeako, hori nola ikusten duzu? Bueno, irutzen zait dalako apasionantea, historiare asko gustan zaizu, ez da? Baina... Eta gauza asko diralako ere bai antolaketa ereduak, eta tenora esan, baina asko gustatzen zait Japongo historia, beti danik, eta feudalismo garaian egindakoak, samuraien garaiak, igual arkaikoa iruditzen du, baina dagoelako balioetan ere oinarritua. Eta gaur egun, oso guti, ez dakit nola esan, ohorea, zer dian balio bakoitzekoak errespetuan, oso, dia balio batzuk, gauza batzuk, erlijio bezala, humanoak izan daitezke, humanistak direna, generikoak, baina, nola definitu, baina, asko gustatzen zait. Eta, eta Sun-Tzurena ere, hori banatu jende askori ere, liburu hori, baina guztet, hori ez da liburu bat de autoayuda. Hori ez dago da liburu bat estrategiaren gainekoak eta aplikatu ditazkezuna gero zure bizitza personalean, baina baita ere emu askotarako. Eta nik, ez dakit uste dialako, nahi askotan laguntzen dialako beste perspektibatekin zeitea, eta gunerako zurrunbilo hortan sartua gaudelako etengabe goitan hor da, beste atera bidea temateko eta gauzak beste patxara batekin ikusteko, ez? Ados, bukatzeko azken erreflexio txiki bat, ez? Badakizu, denbora neurtzeko ere termino ekialdekoak eta maldebaldekoak ez direla bat ere berdina, ez? Eta zoritxarrez gu mendebaldean bizigera azelerazio historiko prozesu etengabe batean, gure bizitza azeleratua da, eta txinatarrek eta beste batzuk begiratzen dute denbora beste era batetara, ez? Begiratzen dute, badago beti ere esaldi bat esaten dena, berak esantzula den Xiaopinek, galetu ziotenean iraultza frantsesari buruz, esantzun, oraindik denbora gutxi pasatu da jakiteko zintzu diren ondoriak, ez? Baina, gurea bukatu zaigu, orduan esker mila, emateagatik aukera hau, eta bukatzeko txinatarrak batzuk bi esaldikin bukatuko nukero, bi erreflexio, ez dakit txinatarra dira, uste dut txinatarra direla, baina gero nola hau da, globalizazioa mundua bizera.
Bata da, garai gogorretan ezotzen dira lagunak, eta gu garai gogorra pasatu ditugu, eta horrek esan nahi du burkidetik aratago lagunak ere bagerala, eta 3. kongresua dela eta badago hau bai erreflexio txinatar bat asko gustatzen zaidana, ez? Eta da iraganeko belaunaldiek zuhaitzak landatzen dituzte, datozenak keizpean babesteko. Eta uste dut hori izan behar dela gure 3. kongresua. Beraz, Garikoitz, Mujika, mila esker guztiagatik, eta ikusiko gera bidean hemendik aurrera. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri.